Gipuzkoako Foru Aldundiak Basotik Fundazioa aurkeztu du ekainaren 9an. Markel Olano, Javier Larrañaga eta Arantxa Aristimuñoren eskutik. Basoen kudeaketa jasangarrian jauzi kualitatibo bat eman nahi duela esanez. Basobizia plataformari zalantza asko sortzen dizkio adierazpen horrek. Izan ere, estatutuak ez dira oraindik publikoak, eta hala ere, aurrekontuetan 2 milioi zuzendu zaizkio delako fundazioari. Guzti horretaz gain, gezur hau ere plazaratu dute. 161,5 eko azalera hartzen dute basoek Gipuzkoan. Beraientzat landaketak ere basoak dira, eta realitate gordina zera da. Gipuzkoan 125 bakarrik dela basoa. Gezurrak hankamotz. Kudeaketa integralaz arduratuko da. Landaketa, garbiketa, eraldaketa, zuraren eta basogintzako produktuen merkaturatzea, dio Basotik. Nola pentsatzen dute kudeatzea? Bere helburua diren 40.000 hektaria pribatuak horien ustezko errentagarritasuna lortzeko sektorea bera, beraiek dioten moduan, noraezean dagoenean gaixotasunak jota. Kopuru azalera hori bere osotasunean maneiatzeko monopolioa sortu beharko lukete. Proiektuan sartu nahi ez dutenen gainontzeko herri ereduak hondamendira bultzatuz. Ezin izango baitute bere kontra lehiatu eta dumping edota lehiakortasun zitala sor dezakelako. Ez dugu sinisten gainera makrokudeaketa gaitasun hori dutenik ere. Hor dago jasanezina da. Hauteskundeetara begirako kea. Naiz eta ondorengo terminoak behin eta berriro erabili, hotz, lurraldearen garapen integrala, kudeaketa ekologikoa, ingurumen eta baso ondarearen defentsa, indefinizio maila interesatua ikusten dugu baso hitzaren inguruan. Izen ere, etengabe, ustiak eta industrialari buruzko aipamenak agertzen dira beraien basoaren eginkizuna definitzeko. Hala nola, errentagarritasuna, kudeaketa integrala, guzti horrek argi eta garbi adierazten digu monolaborantza mozorrotuaren aldeko apostua dutela mahai gainean. Jabego pribatuen lurrei begira egin nahi duten interbentzio hau zehatz-mehatz kuantifikatzen dute 40.000 hektareatan. Baina ez da gauza bera gertatzen konserbaziorako edo baso babesleen figuraren inguruan. Non ez baita azalerarik, kopururik aipatzen. Zergatik ote? Guk beharrezko ikusten dugu aipamen zehatz hori. Baloratzeko badagoela nolabaiteko asmoa bestelako ikuspegi berritzaile bat martxan jartzeko, eta ez erortzeko betiko epe laburreko eredu guztietzaile ekonomistetan. Hori guztia esan da, segidan zerrendatuko ditugu gure balorazio kritikoaren puntu nagusienak. Aurrena, diputazioak esandakoa aipatzen dugu, eta segidan gure kritika. Basotik Fundazioaren bidez, basoen kudeaketa jasangarrian jauzi kualitatibo bat eman nahi du Gipuzkoan, dio Basotikek. Zer da kudeaketa jasangarria zuentzat? Basoak berriro ere etekin industrialaren bidean jartzea, monolaborantza mantentzea, enpresa berri bat sortzea diru publikoarekin gero privatizatzeko, ez ekologikoki eta ez da ekonomikoki ere ez dira eredu jasangarriak lurrarentzat zein gizartearentzat. Ekonomikoki gainera, hainbat eredu ditugu, diru publikoaz baliatu ondoren, enpresa pribatu bilakatu direnak. Mesfidatia gara beraz. Nahiko genuke, benetan, erakunde publiko batek dagokion onura publikoari zuzendutako urratsak ematea. Eta horregatik, adi egongo gara. Titulartasun publikoko basoen ardura ere hartu dezake, dio Basotik. 40.000 hektarea pribatu ez gain, lur publikoen ardura ere hartu dezake, hona hemen ardura hartzearen sinonimo arriskutsu batzuk.
kudeatu, kontrolatu, erregulatu, bideratu, etekinen erabilera pribatua egin. Adierazpen horren aipatze hutsak alarma gorriak prizten dizkio edonori. Izan ere, makroenpresa baten diseinuaren aurrean jartzen gaitu. Diru publikoarekin sortua denez, onura publikoko irizpide ekologiko, jasangarriak, berritzaileak, ez espekulatiboak bermatu beharko lituzke. Gizartearen mesederako eta oso garrantzitsua dena. Ez luke enpresa pribatu baten bidea eta irizpideak hartu behar. Foru Aldunditik lidergo partekatuak bultzatzen jarraitu nahi dugu. Gipuzkoa berdeago eta jasangarriago bat eraikitzeko, esan du Basotikek. Ez da kontuan hartu gizartearen, elkarteen eta partikularren parte hartzea. Ez da existitzen den voluntariotza ere. Badaude beste gobernantza ereduak, hala nola lurgaiarena. Tokiko administrazioak dira beren lurraldea eta herritarren lehentasunak hobekien ezagutzen dituztenak. Lurraldea hurbiltasunetik kudeatzeak erantzun hobea ematen du. Tokiko administrazioen eta elkarte sarearen artean baso espazioaren kudeaketa partekatua bultzatu beharko litzateke. Basoen rola funtsezko da hondamendiak, suteak edo goldeak prebenitzeko, edo eta egedura saihesteko, dio Basotik. Arrazoi berdintxoegatik, 1994, 2030 planean, 70.000 hektaretan baso babesleak ezarri behar zirela esaten zen. 8 urte falta dira eta ez da izendatu hektarea bat bera ere. Basotik fundazioak martxan jarriko aldu plan hori? Sinistu nahi dugu urrats horietako asko baso bizia mugimenduaren presioagatik zuertatzen ari direla. Baina talde horiek ez gaude hemen itxurakeria egiteko. Baso bizien aldeko politika bultzatzeko eta exigitzeko baizik. Eta jarraipen zuzena egingo diogu egitasmo hori. Ziur egon. Karbonoa konpentsatzeko kreditua kudeatzea eta merkaturatzea egongo da, dio Basotikek. Balantze orokorrean, biomasara bideratutako landaketa batek ez du emaitza positiborik CO2aren borrokaren aurka. Frogatuta dago, epe motz eta ertaineko espezieekin balantze energetikoa negatiboa dela. Landaketa horietan, basolan guztietan, mozketan eta garraioan erabiltzen den makineria dela eta CO2 ekoizpen handia dago. Eta bertatik sortzen diren materialek bizitza oso motza daukatenez, balantzea are negatiboagoa bihurtzen da. Beraz, ezin da inongo konpentsaziorik egin tranparik egin gabe. Bertako basoak dira, karbonoaren finkapenerako bermerik handiena, baina bide hori hartu nahi ez dutela somatzen dugu. Enpresa mundua da zaindu nahi dutena, ez herritarrak. Bukatzeko, Baso Bizia plataformatik eskaera egiten diogu Gipuzkoako Foru Aldundiari, kontuan har dezan egoera tamalgarri honetara ekarri gaituen monolaborantza sistemaren ardurak eta kalteak, eta bide berriak har ditzala uraren, lurraren, airearen eta horri lotuta dagoen herritarron osasunaren bidean. Ezin gara bueltatu goia jo duten eredu zaharretara, pinu klon berria promozionatuz eta egur lobiaren presioi jaramon egin ezoilik. Denon dirua, denon onura. Jarrai dezagun urratsak ematen Baso Bizien alde.